Apa, Ibai Alfaganaz, Mungiko EH Bilduko zinegotzie. Joan dan urtarriaren 27en, 2023ko lehenengo osoko bilkura eduki gendun eta ondoko gaiek landu gendu zen. Alde batetik, udal langileen soldata igoera, oraingo honetan 2,5%koa planteatzen zen eta danok ados egon ginenez, aho batez onartu egiten zen. Eta bigarren puntu bat eduki gendun, kasu honetan gai ordenetik kanpo eta ondorioz urgentziz sartu behar izan zana, hain zuzen be, energia elektrikoaren hornidurarako kontratuen aldaketa bat onartzea. Aldaketa hori lotute dau Bilbaina eta Mungiako udalan artean urteetan egondan gatazka horregaz, hain zuzen be, urten diren azken sententziek agintzen dotzielako udalari Bilbainako zerbitzuek eta azpiegiturak bere gain hartzera, eta ondorioetako bat hain zuzen be da energia elektrikoa bertakoa, gitxienez kaletakoa eta inguru komunetakoa udalak hartu behar duela bere gain, eta kontratuaren aldaketa hori izan, hain zuzen be Bilbainako energia elektriko hori kontratu honetan kontuten hartzeko. Egindako inventarioen arabera, honek suposatzen dau Bilbainan dauzen IE 900 argi puntu argiztatu behar direla zerbitzu honegaz, eta honek zenbakitan suposatzen dauz beste 422.000 euro. Kontratu hau indarrean dau Iberdrolagaz, hain zuzen be oindala hilebete kontratuaren lusapena bozkatu behar izan gendun, eta guk proposatzen gendun kontratua etetea eta esleipen barri bat egitea baldintza jakin batzuk kontuen hartunde, eta ondorioz hasten du egin ginen lusapen horretan, lehenago egin izen dugun moduen. Kasu honetan, aldaketa honek ez dotzo eragiten kontratuaren bestelako baldintzei, eta gure boska zentzu gardinean joan zan da hasten du egin ginen. Edozein kasuten onartu izen zen, bai Zibikak eta bai EAJak honen alde egin zeralako, Elkarrekin Podemos aldiz aurka agertu zen, eta esan dako moduen puntue onartu egin zen. Edozein kasuten guk puntua aprobetxatu gure izen gendun Bilbaina eta udalaren arteko gatazka horren ondorioak azpimarratzeko. Gure aldetik beste askotan egin izen dugu berba gai honeri buruz, atara gendun Parajeko aldizkarien be, luze eta zabal azaldu gendu zen arazo honen nondik norako guztiek, eta etorri altziren ondorioi buruz berba egin gendun. Eta hain zuzen be, hau da lehenengo ondorio praktikoetako bat, orain ja zenbakietaz eta gauza errealetaz berba egin aldugu. Guk bere momentuen kezka agertzen gendun, esaten genduleko, gure ustez, hau akordioaren bidez ez konpontzeak eta bide judizial hori hartzeak ekarriko zeuelako, hain zuzen be, sakonean dagoen gatazka hori ez konpontzea, eta ganera ondorio kaltegarriek mungiarrentzako orokorrean. Eta besteak bestea aipatzen gendun, honek ekarriko zeuela Mungiako auzo desbardinen arteko desbardintasunek betikotzea. Segaitik esaten gendun hori, aipatu dugu kontratu honen aldaketak dakarrela kalkulo bat egindala Bilbaina argiztatzeko 422.000 euro behar direla, eta hori da hain zuzen be, esan dugun moduen, IE 900 argi puntu dauzelako bertan. Mungiako aurrekontuen 650.000 euro aprobizionatu dire kale argiterie ordaintzeko. Desoreka oso agerikoa da. Mungia argiztatzeko 650.000 euro, Bilbaina argiztatzeko 422.000 euro. Eta hori ez da kasualidadea, hori da Bilbaina modu zehatz baten eraikite dauelako, azalera oso handie dekon eremu bat da, biztanle dentsitate oso bajuagaz, baina zerbitzuek eta azpiegiturak bere sasoian bertako biztanleen kapritxora eraikitakoak. Eta gaur egun sententzia batek behartzen dau Mungiako udala hori dauen moduen bere gain hartzera. Baina honek egiten dauena da, esan dugun moduen, gaur-gaurkoz gitxienez, Mungiako ganerako auzoekaz zerikusi gitxi dekon eredu bat mantendu behar dugule, eta ondorioz desbardintasun horrek hor dauz. Denporagaz hau zuzendu beharko zan, baina gaur-gaurkoz egoera oso injustua iruditzen jago.